Mariano Rajoy ez da inoiz nabarmendu argi eta garbi hitz egiteagatik, baina aurreko asteartean senatuan etako edo euskal preso politikoen sakabanaketaren eta espetxe politikaren inguruan mintzatu zenean erakutsi zuen ideiak oso garbi dituela eta argi hitz egin zuen gainera. Ez da zirkinik mugituko. Beraz, euskal presoek urratsak egin arren, Espainiako gobernuak betiko irmotasunean jarraitzen baldin badu, ze irtenbide dauka euskal presoen aferak. Rajoyk senatuko osoko bilkuran etaren presoak eta sakabanaketa politika izan ditu izpide. ¿Qué políticas piensa implementar el gobierno para promover la reinserción de presos y presas? La política de dispersión penitenciaria. Egun bere politika, espetxe politika, eskubideak bortzatzen ditu. Zigorra, norberaren etxe bizitzatik lekurik hurbilenean bete alizatea, hori eskubide bat. Creo que la política de dispersión que vamos a seguir manteniendo, es buena para conseguir la reinserción social. Ahoa bete hortz, hitzik gabe gelditzeko moduko adierazpena dira inolako zalantzarik gabe, baina hemen hitzik gabe ezin dugu egon. Hemen hitz egin behar dugu eta aztertu egin behar dugu eta horretarako gonbidatu ditugu honako solaskide hauek. Garbine Beurrun, Gabon eta ongi etorri. Gabon. Fabián La Espada, Gabon. Gabon. Manu Agirre, Gabon. Gabon. Ainhoa Baglietto, Gabon ongi etorri. Unai Grajales. Galder del Campo. Gabon guztioi. Maider Alustiza. Gabon denoi. Eta Intzane Ezenarro. Bideoan entzin berri dugu. Sakabanaketak presoei mesede egiten die. Garbine Beurrun, ze mesede egiten du sakabanaketa politikak? Bueno, sakabanaketa politika martxan jarri zanean, 89 bazuen zentzua edo eman zen azalpenak niretzat izan zuen zentzu bat, ezta? Garai hartan argi zegoen presoak zeudela eta arriskuan batzuk, ezta? Mehatxatuta nolabait esateko, baldin etan eskutatikan edo ateratzen bazian. Orduan esan zuten, sakabanatuko ditugu, askatasuna aukera emateko, benetan askatasunez hausnartzeko eta erabakiak hartzeko. Momentu hartan, zentzu ura izan zezakeen politika horrek. Baina berehala ikusi izan, beste inolako neurririk etzala hartu preso hauek bergizarteratzeko. Eta 2009 urtera arte ez da ezer egin, ia apenas ezer egin alde horretatikan. Orduan, sakabanaketa politikak galdu zuen bere zentzua aurrenengo egunetik etzeolako gobernuen aldetik inolako asmorik benetan gizarteratzeko politika bat aurrera eramateko. Eta orduan bihurtu zen bakarrikan sakabanaketa gehi urrunketa zen eta sakabanatuta egon zitezken baino garbiago. Oraingo egoera mesederik ikusten diozu? Niretzat inolaz ere. Inork ikusten dio mesederik? Galder del Campo, Fabián? Gaur egun ezer. Nik uste dut okerreko politikak behin konporatuta okerreko politikak izan direla errekonozimendu egin behar da. Eta esan 89tik aurrera sakabanaketa eta horrek jakina hainbeste preso izan da urrunketa, horrekin batera zetorrena. Emandako emaitzak eskasak ez, tamalak izan dira. Eta hor sortutako mina ere min horrek areagotu egin du arazo bat, min horrek ere trinkotu egin du presoen inguruko iritzi kritikoak, eta nik esango nuke zehozer konpondu baino gaiztotu eta areagotu egin du arazo bat. Gainera, humanoki begiratuta, txarragoa izan da. Jende askok sufrimendu, aparteko sufrimendu bat eroan du berekin. Mesederik badu, Galder del Campo? Nik uste dut, lehenik eta behin egin behar dela ezberdintasun bat, ez? Sakabanaketaren artean eta urrunketaren artean. Eta pentsatzen dut, sakabanaketa berez, Garbiñek esan duen bezala, zentzu bat izan zuela, eta gaur egun, oraindik izan dezake zentzu hori, baina egia da gero estatuak beste neurri batzuk implementatu beharko lituzkela, eta ez dituela egin erabat. Baina pentsatzen dut, dispertsio politikara, ez urrunketa politika, ni urrunketa politikaren aldez nago, ez dudalako ulertzen, zergatik Almerian dagoen Logroñon baino hobe, preso bat. Baina dispertsio politika ulertzen dut, hori, preso horrek edo etakide horrek badaukalako askatasun handiagoa EPP-karen gandik edo etaren gandik, kolektibo horren gandik, askatasun handiagoa bere erreflexioak egiteko edo bere autuak egiteko, baina ere pentsatzen dut ona izango zela
hurbilketa politika bat haien artean, damua eta, bueno, atzo ikusi genuen ETB garren katean, Carmen Gizasolaren erreportaia, jarrera hori erakusten duten presoen arteko hurbilketa gartzela batean, kasu honetan izango litzateke Zabaian edo Nanklaresen lehen, ona izango litzakeela, baina jarrera hori aurkezten duten presoen hurbilketa. Urrunketak, sakabanaketak zentzua izan zuen, ez zuen izan, badu ez du, Maider, zuk zer iritzi daukazu? Bueno, gure ustez, astakeri hutsa da, horrelako hitzak entzutea, zinismo hutsa, guk urte pila bat daramatzagu errepidetan, airez, trenez, 16 hildako egon dira errepidetan bere senideak edo lagunak bisitatzea jundirenean. Hori entzun beharra orain iruditzen zaigu gaur egun, astakeri hutsa eta zinismo hutsa. Uste dut kontutan eduki behar dela, ze suposatzen duen dispertsioak, urrunketak, eta suposatzen du gaur egun 500 familia gera, astero errepidean gaudenak, esan bezala, trenez, hegazkinez, gure bizitza jokoan jartzen. Azkenean, guk zigor bat betetzen dugu, guri tokatu intzaigu, eta zigor hori betetzen dugu inolako defentsarik, aukerarik euki ez degunean. Beraz, zinismo hutsa eta astakeria. Manu? Ni ez nago ados horrekin benetan esate izut. Kartzelan daudenak... Ados zenekin, Maiderrek esan duenarekin edo sakabanak eta urrunketarekin? Maiderrek esan duenarekin. Maiderrek esan duenakin. Eta hemen ari den sakabanak eta urrunketa eta gauze horiekin. Zu beraz mesederen bat ikusten diozu, Manu? Begira, ez, oinarria jarri ditzagun. Etako kartzelan daudenak, krimen izugarriak egin dituzte, ez dide kriminal asesino normalak. Izugarriak egin dituzte. Orduan, hori oinarritzat hartu behar da. Zeren nik beti azpimarratu izan dut, familiar batek, seme bat baldin bagozu, nahi bat, zu 1000 kilometro egin behar dituzu, baina nik gauze bat esango dizut eta Maider. Nik seme bat eukiezkero, zati badira, alaban ere daudenak, ez daude danak Adizen da ez da ginun, da Frantzian. Frantzian ere sakabenak eta daude, bai. Baina nik zeme bat eukiezkeo esango nioke. Lehenengo, mafia zikin hortatik, zeatik eta mafia kriminal bada, hortatik ertezak, lehenengo gauza. Porkulu hartzea emaitzak goietanak. Bi. Itzak. Damutu. Neurtzen baldin baitugu denen zatobe. Bai, barkatu, baina hori herriak erabiltzen dituen espresioa dira. Herriak, behar bada, herritar batzuek, tabernan erabiltzen dituztenak, baina hemen telebistan gaude, beraz, ikusentzulei errespetuagatik, behar bada uste dut, dotoreziak gehiagoz, azaldutu behar ditugula gure argumentua. Porzako emateko esango izut orduan. Beste modu batea esan da. Bigarren. Txarretik okerrera egiten ari zara, baina, bueno, bide horretatik jarraitu nahi baldin baduzu. Bigarren, damutu egin behar dira eta barkamena eskatu. Eta gero, justizia da, bea baldin egite beste kasu batzu baldin badude, oie danak argitu egin behar dira, zeatik hemen lareun daude ondik argitu gabe. Eta lotzagarria da, oraindikan gutxi, barkatu, Inazio Uriaren aizpari, mezu bat bidali zioten Twitterren bidez, irainez beterik. Lotzagarria da, hemen gertatzen ari dena. Eta ordun, oinarritzat hartu behar dugu zertaz ari garen. Hemen mafia zikin kriminala eta nahi iritze zait. Hori oinarritzat hartuta. Sakabanaketak eta urraketak mesederik badu Mariano Rajoy esan den bezala? Arabara etortzia badaukazu nahi baldin ezu. Damutu, barkamena eskatu, eta hoietanak egite baldin maituzu, Araban edo Donostian izango zera. Baina bitartean, segitu, zaude tokian. Beste behar dute, Unai Grajal ez dago eta intzan ezen arrore bai. Oinarriak hitz egiten dugun arabera, oinarriak ere joango garela, ez? Baina oinarri beste oinarri bat dago. Preso guztiek ere eskubideak dauzkatela. Eta eskubide horiek, agian ez sakabanaketarekin, baina urrunketarekin urratu egiten ari dira. Espainian, Frantzian, dana alakoan. Preso guztiek, eta lan sinatu du Espainiako erreinuak ondala astebete edo, sinatu duenean beste Europako herrialdekiko penal zigorrak, elkar errekonozitzeariko akordio bat sinatu dute, hortik, eta bertan argi gelditzen da, nola preso guztiek bete behar dituzte euren kondenak etxetik alik eta hurbilen. Hori eskubide bada,
etakoa izan, lapurra izan, edo ez dakit, edo egunotan ikusten ari garen beste lapur mota horietako batzuk izan, ezta? Orduan, oinarriak oinarri, beste batzuk ere badaude, baina hori da lehenengoetariko bat. Etako presoek ere badauzkate. Eta urrunketarena da beraien eskubideetakoren baten urraketa. Aintzane? Bai, nik esango nuke hasteko gogoratu behar dela lege bat badagola, bakoitzak izan dezaken eritziaren gainetik. Orduan, hemen hasi gaitezke bakoitza bere iritzia ematen zer egin beharko lukeen preso batek, eta zer ez, baina hor badago lege bat. Eta lege penitentziarioak, Espainiako lege penitentziarioak, eta baita konstituzioa berak ere esaten du, zigorraren helburua dela bergizarteratzea. Berriro bigarren aukera bat ematea. Hori da zigorraren helburua. Gero bakoitzak izan dezake bere iritzia. Orduan, zigorraren helburua bergizarteratzea baldin bada, 89an erabaki hori hartu zanean, helburu hori etzan. Batez ere, helburuan, ere ikuspegiko helburua izan da politika antiterrorista ejekuzio penitentziarioan sartzea. Eta justifikatzen zen, nolabait eta indarrean dagoenez, eta horrek, izan ditzaken bestelako ondorioak, bazen ejekuzioan sartzea politika antiterrorista. Baina eske, nire ikuspegiko beti izan da giza eskubideen urraketa bat. Baina gaur, arrazoi gutxiago dago, hori mantentzeko. Politika antiterrorista ejekuzio penitentziarioan mantentzeko. Eta esaten dudan bezala urruntze politiketaz, berdina esaten dut salbuespeneko legediaz. Ez da, inongo zentzurik, ez da, bultzatu zutenek ere eman zituzten arrazoi hoiek ere desagertu dira. Baina barkatu, baina gauze bat esango dizut. Etakoa nahi baldima dituzte eskubide, Bai, barkatu. Eta gero, esan duzuna ere ez da egia. Ez da egia, nahi duenak, eta esango nuke gaina langraitz bidea hitz egiten bada, hitz egin dezagun beraien hizkuntzan, beraiek ez dute damuaz hitz egiten dute autokritikaz, eta ez gara besteok inor beraien ahotan jartzeko beraiek esan ez dutena. Baina hortik aurrera ere, ez da egia, egia da, Pepek jarri zuela bergizarteratzeko plan bat, baina inor ez da bertan sartu. Eta lehendik zegoen langraitz bidea moztu egin du Alderdi Popularrak, eta aktibatu da azkenengo hilabeteetan, epaileek, Audientzia Nazionaleko epaileek, gobernua zuzendu dutelako eta esan dutelako. Ez, pertsona hauek betetzen dituzte baldintzak, eta beraz, sortzaizkie eskatutako baimenak. Baina ez gobernuak hori egin duelako. Beraz, hemen gobernua oso inmobilista dago, ez du ezer mugitu nahi, eta bide horretatik ez goaz bergizarteratzera. Manu, barkaidatzu, oraintxe erantzungo diozu, baina lehen da biziko erronda honekin amaitzeko, Ainhoari eman nahi diotitza, eta gero, Manu, zuk erantzungo diozu Aintzanari. Ainhoa? Bai, nik lehenengo gauza esan nahiko nukena da, niretzat printzipio unibertsalak dianak zehaztu behar dira mai gainean, eta niretzat lehenengo printzipio unibertsala da denak berdinak garela gizartearen aurrean, denak berdinak izan da delituak kondena berdina izan behar dute, guztiontzat, zuk hilketa bat egiten baldin baduzu kondena hori eduki behar duzu, eta hortik hasita euskal preso politikoekin gertatzen ari dena da, exzepzioko neurriak jartzen dizkietela eta lege aldaketak ematen dizkietela behin eta berriro. Eta sakabanaketarekin esango nukeena da, leno Aintzanek aipatu duen moduan edo Galderrek aipatu duen moduan, Estatu Espainoleko legediak, baina baita ere orain sinatu duten, baina 2008tik martxan dagoen legedi honek zehazten duena da euskal presoak eta edozein pertsonak ezin duena, preso dagoena, ezin da bere etxetikan edo bere entorno hurbiletikan banatua egon. Hori da dagoen printzipioa. Eta lehenengo gauza egiten dana Estatu Espainolaren partetik, eta baita ere Estatu Frantsesaren partetik, da zuzenean atxilotu, inkomunikatu eraman Madridera, eta zuzenean hortikan sakabanatu. Hori da lehenengo gauza. Baita kondenatuak ez izan da ere. Manu, zura da orain itza. Begira, nik lehenengo esango dizut, etako presoak etaren presoa dira. Eta dazkaan esan da, zuek ez zaitezte moitu, ni beneficios penitenciarios da eserrez. Hori etak esaten die. Eta hortik gerten zutenak, adibidez, Carmen Gizasola,
espultsatua izan zen etatik. Horretaz badakit. Esan dezagun oinarriz gauzak diren bezala. Etako presoak bahituta daude etaren hitzarekin eta legearekin. Eta ez dia moituko. Beldurra dutelako, zer esango dute, eta horrelako gauzak herri txikia gera, danok ezagutzen gera, zuk eta jarran ezagutzen, danak eta orduan bagizu, ertendakoan, traidorea. Behar bada, Manu, behar bada, garai batean. Orduan, eta zuk esan dezunez, behitu. Zuk Ainoak. Bai, Ainoak esan duenez, behitu. Mafia zikin, anker eta krudela dagoenean eta bezalakoa, netzako sakabanak eta oso normala da, zeati bestela mafia zu juntatze baldima dituzu, undigen krimen gehiago antolatzen dituzte. Ordu sakabanak eta da, krimenak ez egiteko eta ebitatzeko. Baina gaur egun ez luke izango zentzurik, Ez, baina oaindikan gauza bat esango dizut. Ez da desegin eta jarraitzen du. Eta Patxi Zabaleta zure lehengo laguna, esaten du, oain ONG bihurtu behar duela. Eta nahi izugarrizko parregure lotzagarria ematen dit Patxi Zabaletak, lehen errespeto pixka bat nion, baina oain beraz esango dizut errespeto oso gutxi. Garbine eta gero Maider. Labur mesedez, asko zaudete hitz egiteko eta, aldu zuen laburrena mesedez eta zehatzena, Garbine. Ideiz ekaitzara erantzun alizatia, ezin dut, ez naiz gai, baina itzuliko naiz lehendabiziko puntura bakarrekan esateko nik mintzatu naizela sakabanaketaz, nik sakabanaketa uler dezaket, urrunketa ez, esan dut gaina ez zala implementatu, ez zala jarri inolako biderik bergizarte eratzeko, eta orduan neurri hori, urrunketaren neurria bihurtu zen mendekua, bihurtu zen zigor gehitu bat, eta bihurtu da baita ere zigorra senitartekoentzat eta plus bat. Zeren eta izan da bergizarteratzeko oztoporik nagusiena. Presoiek egon dira, ez dakit, eta nik... Garbine, barkaidazu segundu bat,